Euskal Herria Irratia, orain lizentzia ofizialarekin, beti zuen baimenarekin. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria Irratian. Egun honen zule, goizeko 9 eta 5 minutu dira Euskal Herria Irratia zure sintonian, Metropoli Forala beste bi ordu zurekin. Aprilak 4, astelena da, eskoletara itzultzeko eguna guztientzat, lantokietara bueltatzeko eguna askorentzat, oporretan, kanpoan ibiltzeko aukera izan du batek baino gehiagok, eta horien artean Lur Gil internazionalistak Bosnia eta Serbiara egin du bidaia, eta bertako egoeraren berri eta bere esperientzia emanen digu, kontatuko digu. Futbolare mintzagai noski, Girone eta Osasunaren arteko partiduaren analizia Aritz Agirre kazetariaren eskutik jasoko dugu. Nola antolatu baratzea etxeko balkoian. Xatur Larralde Lorezainak aste honetan hasiko den ikastaroaren xehetasunak emanen dizkigu klasiko bat gurean. Inigo Astiz kazetariak gaurko saia hori errematea, hauexek eta beste hainbat kontu 11 bitartean euskalherriirratia.eus FM-ko 91.4. Metropoli Forala. Egunon, Juan Cruz Lacasta. Egunon, Peio Arginarena, egunon Metropoli Foraldarrok eta egunon Igor Eskudero, ari Eskudero teknikari. Egunon, bikote, ze moduz? Bueno, zu bezain ongio, zu bezain gaizkio, nola da kontuaz? Gaizki, orduan gaizki zabiltzen. Bai, ez, asteren handi xamarra. Bai. Oporren ondokoa eta World Tour hori, Urban Kings. Nekatuta bilegara este burontan Barcelonan eta horrekoan Albaceten eta Da, eta somatzen da ez tarrian. Bai. Normalean DJ-arena egite duzu, baina honetan abestore egiten nuen. Bai, nik koro batzuk ere egiten dut, oso txarran ez abeste, baina koroa bakarri. Bigarrena hotxa, hirugarrena, bi terdi. Bai, Hori jende gutxik egiten handu, ez da bigarrena ere. Ez hori diot, bat eta erdi. Hori gutxik egin dezakete. Esan dut horren gaizki, zuk eta biok eta beste inor gutxik. Hemen badaukagu tenorea, Euskal Herria Irratiko tenorea, Peio Arginarena. Bueno, tira, dena dela buelta manen diogu, ez? Udako porrak gero eta gertuago, eta guraldi hobea etorriko alda, izan ere, ze kolore grisa daukan, berunezkoa daukan Iruñerriko zeruak goizeko tenore honetan. Bueno, tira, buelta manen diogu nola edo ala, zuk eta biok bezala, gaur lanera itzuli dira 100 irakasle, geletara itzuli dira 1000 ikasle, jakizue, entzule jaunandere maiteok saminean lagun gaitu zuela. Hori esan eta gero, Igor Pertsianar favorez! Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Gaur Diario de Navarrak soilik zabaldu du Nafarroako gai batekin, delitu sexualik ez dutela, egiaztatu beharko dute Nafarroako 3000 oposizio gilek, ala arautzen baitu adingabeen babeserako legeak. Garak Madrigo alkate Manuela Carmena elkarrizketatu du eta haren hitzekin zabaldu, beti kostatzen da kudeak eta eredu berriak egokitzea. Diario de Notiziasek Greziara begira ireki du, errefuxiatua kanporatzen hasi da Europa. Gaur hasi dira, asilo eskatzaileak Turkiara eramaten. Astelena izanta lehen orrialdetako argazkietan Osasunako jokalariak nagusi, bardegunean ez bezala, izan ere Gironan berdinketatik etzen pasa Martin Monrealen taldea. Diario de Navarran Roberto Torres erdilari gorritxoa errematea egiten ageri da. Norriaokaren ondarreko minutuetan amaierarako 4 minutu falta zirelari golaukera argia, baina tamalez baloia zutoinera joan zen. Diario Navarraren goiburu ezkorra irudi horrekin loturikoa Osasunak eskura izan zuen garaipena. Diario de Notiziasen Aitor Buñuel atzelari gorritxo gaztea ikusi dugu, goiburu baikorragoa itxaropenerako puntua. Garan Zarauzko ondartza ikusgai zehazki surlari emakumezko bat olatu baten gainean kiribilka ikus dezakegu. Asteburu honetako pro Zarautz surf lehiak eta itzela izan dela dio irudiari atxikitako goiburuak.
Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean honako hauek eman digute atentzioa, gara, haien dirutza eskutatzen duten aberatsen eta estatu buruen izenak argitara atera dituzte Panamako paperen bitartez. Diario de Noticias, Barzinaren gobernuko kontseilarien lan arazoak, horren inguruko artikulua egin dute, eta badirudi kontseilari hoien artean bakar batek topatu duela lana, Iribas kontseilariak hain zuzen ere, okerraz banaiz Errioxako unibertsitate batean. Diario de Navarran azkenik irakurri dugu takografoa manipulatzeagatik zigortu egin dituztela zenbait kamioilari. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta 10, Metropoli Forala saioan eguneko argazkiaren tenorea. Gaur argazkia belarriratuko diguna, Elurre Iriarte Anderea. Egunon Elurre eta nahi duzuenean aurrera? Baita zuri ere. Argazkian bertze dozein irakurle taldearen gisan idazlea ageri da. Aurkezpena egiten dionaren ondoan. Argazkian ez dira ikusten, baina irakurleak hor dira ere bai. Bertze dozein irakurle taldean bezala erne erraten den guziari eta idazlea entzuteko, galderak egiteko eta gozatzeko prest. Ageri ezpadir ere, badakit Baktule Izarraga liburua dutela barnealdeko irakurle klubeko gehienek eskuartean. Prosale Izarragagoa egiteko proposatu die Kepaltonagak. Aranismotik urrunduz eta gaur eguneko prosaen aintzinean, bere ustez deskolokatua eta pobrea, baztertutako baliabideak erabiltzen hasteko gomendioa. Gure prosak gogoeta sakon bat behar duela errandie zuberotarrei, eta gaur egungoa kuestionatzearekin batean eztabaidarako proposamena egin. Gustatu zait proposamena, egia da batzuetan estilo beretsua irakurtzen nahi naizenaren sensazioa izaten duala. Baina eztabaida hori nola egin ez zait argi gelditu. Noiz eta nola hasiko gara? Galdera erretorikoa delakoan, urrutziko dugu urrutizkinaren bidez jasotako iritzi hau sabinismoaren bidetik joz. Estimatu dago, Elurre, besarka handi bat, okitzen. Guk aurrera segituko dugu paseoan, Metropoli Foraleko karriketan zehar lankide baten eskutik, Mikel Bujandaren eskutik, hain zuzen ere, egunon, Mikel? Egunon. Besapean dakartzu eguneko albistea agenda, nondik zabalduko dugu, ezagutu alditugu jada langabezia datuak. Bai, bueno, eta provisionalidadezen hemen zarrenda luzea eta zenbaki salda handi xamarra izaten dau, baina entenditu dugunagatik, joan berri den martxoan egin batean, koska batean gutxitu eginda, hemen Nafarroan lan eske dabiltzanen kopurua. Entendituta, hau lan eskatzaile erregistratuen, behaz enplegu bulegotan izena emana dutenen kopurua dela. Behaz, aurreko hilabetean baino 917 gutxiago agertzen da zerrenda honetan. Betire, esan beharra dago, aurreko hilabetean 45.000-tik gora agertzen zela zenbaki kopuru hori. Beraz, 977 gutxiago izanik ere, oraindik ere 44.000-aren gainetik dagoela. Bueno, hemen entenditzen dugunez, hobekuntza bait behintzat, pentsa liteke, martxuan zehar, zenbait jendek, lan postua, enplegua topatu dutela. Aste santuak ere eraginik egiko zuen. Hori izan genuen, luzerako, aldi laburrerako, zure aski ala izanen da, baina hause datua eta lehendabiziko begiratuan ere ikusten ari garena. Datu nagusi bezala ematen ari dira, Espainian oroar badak jetxira handiskoa izan duela langabeziak martxoan. Betira ezuk esaten duzun horrengatik, seguru, aste santuko oporrak martxoan izan dira, horrek turismo eta ostalaritzan eta halakotan ekartzen duen behin-behineko enplegu aldia hori somatuko da ziurenik estadistika honetan. Baina, Nafarroari doakionez, beti noski jetxiera seinale ona izaten da, are okerrago litzateke noski, haundi agotzia, dagoeneko haundi den langabezia, baina betire 44.000-aren gainetik, honek badakizue, populazio aktiboaren portzentakian euneko 15-aren inguruan jartzen gaituela. Bide batez esanik, hemendik egun gutxira ezagutuko dugu beste datu hori, joan berri delako urtearen lehendabiziko 3 hilabetekoa edo lehendabiziko laurdena, eta
urte laurdenka ateratzen da, epa esaten zaion beste indikadorea, hori pare bat aste barru edo etorriko zego. Bueno, provisionalki eta mantsoago behiratu beharko litzatekelakoan eta, bueno, arnasalditxo bat, baina txikia, hala esanen dugu, ezta, langabeziak izandako jetxiera horretan. Izan du dira, lan jetxiera handiagoak izan dituzten komunidadeak, hemen behiratzen ari gara, baina, bueno, datu horrekin gelituko gara. 54.000 oraindik, eta horren gainetik hemen Nafarroan lan eske dabiltzenak. Eta ez gara sartzen, gero enpleguaren kalidade eta lakoaz, baina, bueno, gutxineko datua horixe. Bueno, beraz hori eta pentsatzekoa da, informazio honen ingurutik etorriko zaizkigula puska batean, gaurko honetan, esan beharreko denak. Esate baterako beste parlamentuan. Bai, eledunen eta guzera mainen. Bai, parlamentuan joan den astean atseden izan zuten, beste zenbait jende eta sektoretan bezala, eta berriz aste hau oso intensidade handiko etorri behartzaile parlamentuan, lan saio oso interesgarriak dira, iragarrita daudenak egunero, esan diteke, ostegunean kontuen ganberako buru berria, presidente berria hautatzeko eguna, bezperan, saliente edo gain arte egondenaren despedidako ekitaldia, baina gero bestelako agerraldiak ere badira. Mai gainean, Mendoza eta Pai eta horrelakoak beste behin ere? Bai, baina Mendozak badu ja, agerraldia bihar bertan, lehenagotik programatua, orain beste bat eskatuko dute, Leister deitu beharko dugu nola da, Job zaindua, pazientzia dun gizona, eta beraz Mendozak beste kualidade hori ere. Bistan da jo puntuan dutela batzuek. Eta, bueno, pues horixe, ja, pentsa dezake astean behin edo batzutan bitan ere agertu beharko dula parlamentuan. Biharko saioa okar espaldin banago da lehenagotik programatua dagoena eta matrikulazioaren datuak ezaguturik kurso berrirako, asmo edo zer erabaki hartua duen edo hori agertzekoa. Eta ikusi dugu, ja, erregistroan sartuta dagoela gutxinik beste agerraldi eskaera bat. Baina aste honetan programatua daudenetan, esan dugu bat Mendozarena, baina bihar bertan ere badu ingurumeneko konselariak eta hain zuzen ja zaborren tratamenduaren plangintzaz eta ja, lehenengo agerraldia egiteko, badu beste agerraldi bat administrazio lokaleko zuzendariak, Europako gaietako delegatuak, Mikel Irujok ere badu programatua saio bat, bi saio, asteazkenean, baina gero agerraldia baita ere, audientzia nazionalean epaitu behar dituzten personen ordezkaritza batek ere, parlamentoen izanen dut, eta behaz dagoeneko salatuak dauzkaten torturen eta relato eta testigantzen izan dute parlamentuan. Zera, hondakinen plana aipatzen ari zinen eta nola baldintzatzen duen hori guzia, gure bazter hauetako politikak atzo irakurri nuen, atezatikoa ezartzea aztertzen ari direla, Herriosan, PPko gobernu batekin, horrelakorik hemen aipatzia, untxa ere, ikaragarria da. Bai. Bueno, debate horiek eta gehiago, gero osteguneko plenora doazen beste gai oso interesgarriak dira, bat da Elizak berarenak balira bezala matrikulatuta dauzkan ondaren gaia. Berreskuratzeko eskaera, ez da, gobernuari? Bai, eskaera gobernuari mugitu dadin, eta lehenagote parlamentuak emanak dituen gomendioak eta gauzatzen az dadila. Baina bestetik ere, Nafarroko Aurrezki Kutxaren desagerketaren ikerketa batzordea antolatzeko beste urrats bat, oso garrantzitsu hori, eta biharamunean ostiralean dagoen saioa da zorra, Nafarroak duen zorraren azterketa egin behar duen komisioaren bilkura bat. Beraz, egunero dira, lan saio interesgarriak, eta dena esaten hasita, ostiralean hasiko da erakusketa baten bitartez, Errepublikaren, urrengo asteak ekarriko digun, Errepublikaren urrenaren aritik eta hemen duela 80 urte gertatutako errepresioari buruzko erakusketa hori jarriko dute parlamentuan. Hori parlamentuan, eta pentsa, gero bestelako interes puntu asko ere baditu asteak kulturaren hildotik, esan dugu antzerki funtzio bat asteazkenean,
ostiralean Jasone Osoro, idazlea Zaldikora, eta gero, esan dugu, behatzian Bilbora, Bidadorren pastorala antzestera, bakizue kontraprogramatu dietela. Ez, zenekien. Bai, pilota partido finala jarri diete ordu beretsuan. Eta Bilbon. Bilbon. Normalean igandetan izaten dira, azken boladonetan pilota finalak, eta oain aurreratu egin dute, hain zuzen, pastoralaren emanaldia Bilbon programatua dagoen ordu beretsuan. Ez toki berean, baina, bueno, alondigan, oain azkuna zentroan. Bai. Baina, bueno, gero bestelakoak ere, aste hau badatorkigu bete-betea, esate baterako, aste buruan, autobus geltoki zarrean, RAES, ekonomia solidario eta konsumo arduratsuaren. Reas, ezta? Reas, esan dut. Beti esaten dut, Reas, ez da izatekan. Bueno, konsumo arduratsu eta ekonomia solidarioaren feria eta jardunaldiak eta badituzte, eta gero bestetik, bizikidetza eta bakeari buruzko jardunaldietan lenda bizikoa. Borratxaga, ezta? Bai, baina datorren astean dator atxaga. Aste honetan Gervasio Sánchez interesgarria doike. Bai, eta oain, bueno, kazetari grafikoa eta testigantza eman dezake oso bikaina, beste irratiren batean aritzen da noizean behin, asteburuetan, okerrazpan naiz, eta bai, oso... Nik ez dakit, izketari bezala, ez dakit horren trebea den, argazkilari bezala, bai. Nire gustatzen zait, ala ere, bai. Bueno, planetarioan funtzio horiek, ostegunean lehen da bizikoa, eta, bueno, dira, beste kontu interesgarri gehiago, ez dugu esan, baina oso ongi dakizu, gaurko egun honek bestelakoak ere karri behar dizkigula, alde batetik, gaur apirilaren laugarreneko laugarrena baita, festa nagusitako, Eskailerako laugarren koska. Bai, eta gero bestea, Basko astelenaren 8. izanik, Aralarko gailurretatik jeitsita, aingerua, bidez da baita bil. Eta gaur sarrera, eta, bueno, bere zeremoniarekin oski, eta gero egunez egun bere ibilbidea. Zer esana, Franco ematen jarrituko du, gaiak, bihar parlamentura joanen baita, eta udaletxera ere bai. Bihar udaletxera, eta etzin, Nafarre diputaziora, eta hortik atera bezaila izterre parlamentura. Polemika iturri. Bai, bueno, polemika gozo xamarra da, eta urtero errepikatzen dena. Mitxu xamarra ere bai. Bai, bueno, hemen gai hauetan, bakizu beti komenigarri izaten da, ironia puntutxu bat eta jartzia gauzak, garratzegi ez jartzeko. Akordio programatikoan ageri altzen. Ageri altzen gaia, ez dut gogoan, nik hau agertzen. Ez, akordio programatikoan etzela ageri. Ez, bakizu zekertatzen den gai honekin, eta, bueno, hor hartu ditekela gaia oso seriotan, eta oso zera, baina, bada beste gauzak ikusteko modu bat, eta da zenbait jenderi etzaizkiola gauzak errasegi jarri behar, ez? Orduan, erlijioaren aurkakotzat hartu litezken neurri eta erabaki talakoekin oso kontuz ibiltzea komenigarri izaten da, ez? Beki hor izaten da. Ez zehazki gai honekin, ez? Hemen bestelako ikuspegiak, baina diote, hemen ez dakit bereziki oldartuko liratekeen horiek. Gehiago oldartzen dira prozesioen kontura, talakoen kontura. Guziekin. Erlijioa oso gai sentibera da, eta hortaz, hor historikoki behiratzen baldin bada, hor zenbait regimen aurrera zalek eta eginduten huts handia izan da, erlijio zalentzako mingarri izan litezken erabakiak hartu. Erraxegi, oso errax hartzen baitituzte mingarritzat eta kontuak eta gauzak. Orduan, bueno, esate baterako, zer egin dute, Iruñeko udalean, lehen meza egiten zen, hor badute, bakizu, hor sala elegantean, hor gordeleku batean, bezala altare bat eta guztia daukate jarrita. Orduan, aurten erabaki dute, mezarik ez egitea. Baina errezepzioa egitea eta hor kantuzariko den talde bat joanen da, eta hor gogoratuko digu Mikel Aingerua Euskal Herriko zaindaria dela, gorde zaindu Euskal Herria.
bueno, elementu hori ere badago hortartean. Bai, bada. Eta gehiago ere bai, ez? Esan dut zuga ipatu duzu, ez dirla mindu behar, hor fededunak eta egia, baina aintzat hartu beharko da inoiz, biztan dela, egun, badela gehiengo bat gure gizartean fededuna ez dena, eta horiek ere mintzea ez dakit. Aste Santuaren kontura meza zenbait izan dira, eta nortzu izan diren, eta nortzu ez, eta horrelakoak noizpaitere ere, en fin, aintzat hartu beharko dira, ez da? Mindu ez batzuk ez besteok. Nik horregatik esaten dut hemen osagai bat oso garrantzitsua dela ironiak jar dezaken distantziaren. Baina batera eta bestera, ez? Bai, baina batzuk badakizu fededunek eta ez dute ironiaren sentidorik aixe harrapatzen. Guri ere egia da. Bueno, hemen utziko ez da. Bai, urrutirago joan behar izan gabe. 9:24 kale gorrira salto egiteko ordu ezin aproposagoa. Kalera. Metropoli foraleko kaletarra. Balerdi taldeko perkusio jotzaile eta San Francisco ikastetxe publikoko atezain Sergio Ibarrola Zara. Zer modu Zara? Ongi naiz, Juan Cruz. Bosten naiz ez, hemen aste santuaz eta fededunez eta prozesioez ari ginen eta nekatneetako Ama Birjinaren leku aldaketa behin baino gehiagotan ikusi duzuzuk prozesioa. Ez da, urtetan. Marko konpara ezinetik. Bai, bueno, García tabernatik alizatera. Konparaziora, ez? Kaldereri aldean ere, ez? Goizeko du txikietan pasatzen ziren, zeharkatzen zuten. Zirioka eta bukatzen dituzten oieta, zari alzala. Bai, beste garai loriatxu batzu ez, loriatxu ez dakit nolakoak. Bueno, hombre, bagira, oain Mikel Bujandarita itzen nahi nintzaiola eta Aradarko aingerua dela eta ez dela eta Aradarko aingerua hemen San Francisco ere etortzen noi da. Ezakitatzen ere etortzekoa ote den edo ez, eta bueno, hemen ere ez da bai da pizten da, ez da, guraso batzuen artean eta hau ez ote den eskola laikoa eta olakoak eta gora eta bera eta tradizioa. Izena ere duzuena duzu ez? Bai, bueno, aplatzako, en fin. Hor, nik gogoan dut, horren guziaren inguruan oso eztabaida interesgarria piztu zela hegaztien gripea zela eta hor, ikuspegi ez dakit laiko edo religio ez gatazko horretan, maiz eta ikuspegi higieniko batetik. Bai, sanitarioa, bai, musu ez matearena oinetan, ingeruari eta mundu guztiak eta karo, eta zapia pasatzen dio gero. Zapia bai, baina ez dira, ez dakit nola esan, orain badaude aurren ipurdiak, ankarteak eta garbitzeko, alako erabilpen bakarreko oialtxo batzu, mel batzu, ez, beti bat eta bakarra. Ez, bueno, balio lezakete, kontua da, goiaingeruaren adorazioan nik dakidala, orain gutxira arte behintzat, zapi bakarrarekin egiten zela lan hori, beraz, higienikoki ere zai zapi horrek ze funtzio ukizezakeen, ez da? Bueno, zapi hori gero eramaten antzuten universitate zeako, klinika universitariako kantzerraren kontrako investigazio zea horretara, ez da? Gero analizatzeko, eta da? CSI aztertuzkero, ez da? Bai, seguro zehozera aterako zela. Bai, bakizu CSI telesailean horre botatzen diotela, ez dakit zer, bueno, botatzen dutela, ez dakit ze isurki, hola, gero ADN arrastorik balin badago, edo odol arrastorik balin badago, zeratu egiten dena, fosforescente edo piztu egiten dena, zapi horri, isurki hori botazkero, ez dakit, akaso energia iturri berri bat topatuko genuke, ez da, nuklearraren parekoa, baina... Igual, Iruña erdiosoa pizteko... Iruñerria pizteragoaz. Horrelako zerbait ere. Aizu, ikastetxea aipatzen ari ginen, San Francisco ikastetxea, zegiro gaur oporretatik bueltan? Bueno, gurasoak pozik, umeak ezain pozik, eta hori, nagia, eta kristona, eta, bueno, komentarioa, gainera, bueno, iruia beteko luzea datorkigula, gainera. Bai, aurten oso iruileko luzea dator. Hor, erlijioarekin loturiko beste gai bat, esan nahi dut, aste santuak markatzen du, azken iruilekoaren iraupena, eta noiz kokatze duten aste santua, ilargiaren araberakoa da, ez dakit, zerbait zientifikoagoa egin marko genuke, ala?
Bueno, ez dakit, zer nahi zu esatea. Beti izatea Iruilekoak iraupen berekoak. Hobekio etortzen dela, alegia, bai, ez. Hemen opor kontuetaz ez da egiala, ez. Eta hobekio etortzen da, bai, aste santua pixkat, luze, osea, berandugoa tortzea, gero azken hiribetekoa xamurragoa izan dadin, eta horre kafe hartzen, hariko dira zenbait guraso, migaiztoek diote oporren ondoko lehendabiziko kafea gozoena izaten dela. Bueno, hori, esan ditu dana, ez, gurasoak pozik, umeak kolokatu dituztelako, umeak ezain pozik, nire abintzat ez da oso gustora etorri gaurkoan nahiko zuken gehiago, pues, oean gelditu amarterdiak arte. Gaina, ordu aldaketa tokatu da, eta nik uste horrek ez duela batere lagundu, ez da? Bueno, ordu aldaketaren kontuekin eta jetlag eta gauzaekin nik uste dut umeak aizki ongi moldatzen diela, eta ordu aldaketa hori bai ongi daola ina oporretan egiten dutelako tala, ez? Edo, bueno, aurten ala sortatu delako, Bai, ala sortatu da, nik uste dut beti ez dela izaten, eta ez diot, honako eta kasualitatez, oporrekin egokitu da, eta gure etxean behintzat eragindu inoiz baino beranduago altxatzea oporretan. Hori, oso ongi, ez, gozo, oean mundu guztiak, pijaman, gozaldu, presarik gabe, eta hola, haitzu. Bai, oso ongi. Irudi horrekin amaituko dugu, oso polita irutu zait. Pijamarena eta Zara, pijama, bere familiarekin gozaltzen, egin dezakegu egutegi bat, garaibateko Euskadiko kutsaren, laboral kutsaren egutegien estiloan. Bai, ipordiari azka egiten pijaman, eta hola. Ez da hori deia, ez familia maitagarri bat, eta Bai, kaja laboraleko haiek, ez? Bai, horregatik diot. Bederatzitarriak puntuan, Zara, estimatua, besarka handi bat. Ale, ba. Jarraian informazio, interes publikoko informazionea gurean, horren ondotik zer, bada Metropoli Foral gehiago, Aritz Agirre futbol doktorearekin. Zure iria egunez egun, Iruñeko udalaren informazioa. Apirilaren 29 arte zabalik da Gazteriaren etxeko Iruña Trivial izeneko lehiaketan parte hartzeko epea. 14 eta 18 urte arteko gaztei dago bideratua, online lehiaketa bat da, historiaren inguruan eta egunerokotasunaren inguruan ariko dira, maiatzaren 6an arratsaldean izanen da. Bihar asteartearekin berriz bilduko da, gurasoen eskola hitzaldi batean indarkeria zariko dira Blas Campos pedagogoarekin. Ensantzeko Zibibox saretoan izanen da arratsaldeko 6etan. Sarrera doanekoa izanen da eta entzumen arazoak dituztenentzat egokitua izanen da. Era berean, bihar Ventura Ruiz narratzaileak arratsaldeko 6 eta 4 ipuinaren orduan parte hartuko du. Euskarazko ipuinak izanen dira Mendiorriko liburutegi publikoan. Zapata gorriak ipuina izanen du ahoan, ipuin kontalari horrek 4 urtetik gorako aurrei zuzendutakoa da eta sarrera doanekoa. Informazio gehiago 010 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Iturrama Institutua ateak zabalik apirilaren 6an arratsaldeko 5etan Zibibox Iturraman. Helburua institutua ezagutaraztea 2016-2017ko matrikulazioari begira. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua Serafino Labe 16, informazio gehiago 944-196-865 telefono zenbakian, aurre inskripzioa egiteko epea apirilaren 11tik 14. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratuak segina. Informazioa eta erreserbak 948-3040-76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu.
Sarriguren arrotxapea eta Iturraman gaude. GS Pelukeros Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Carmen Kaleko herriko taberna aste guztia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua. Eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruña, orain ardo karta berezia. Napar konponketak zerbitzu teknikoa. Etxe tresna elektrikoen konponketa, garbigailua, hozkailua, labea, sukaldea. Napar konponketak zerbitzu teknikoa marka guztiak atenditzen ditugu. Informazioa 948-148-397 eta satpamplona.com webgunean. Napar konponketak euskaraz atendituko zaitugu. Metropoli Forala. Metropoli Forala saioan, osasunaren partiden analizia CCIren eskutik. Amaikako gorria, azea uzardia, bere koloren alde borrokalaria, jarraitzailek kementsu oiukatzen diote, osasuna, aurrera, zuzara berena. Adelante, Aitzina Ligako 32. jardunaldian, Gironak 0, Osasunak 0. Berdinketa horren ondotik Gazteluko plazako taldea 7. da sailkapenean, eta ez dago playoffeko postuetan gol aldearengatik, izan ere puntu kopuru berarekin Kordoba 5. sailkatua da. Nolan ere atzetik ere gauzak oso parekaturik daude, esate baterako 3 puntu gutxiagorekin Tenerife 13. sailkatua da. Atzoko norgehiagokaren erradiografia egiteko gurekin dugu futbolean doktore den laguna Aritz Agirre Jauntxita Gurgarria. Egunon, Aritz? Egunon. Gaur norgehiagokaren biharramunean foru prentxan honako goiburu hauek ikusi ditugu. Diario de Noticias, itxaropenerako puntua. Diario de Navarra, Osasunak garaipena eskura izan du. Zuk zer diozu? Bueno, San Miguelen ordez, San Martín 0-0. San Martín 0-0. Bai. Talde guziei iristen zaie haien San Martín edo zein da kontua. Ez, Teneriferen kontra ere 0 eta 0koa izan zen, atzo ere bai, eta nik uste atzoko izan zela Martinen neurrira eginiko partidu bat, ez? Alegia, nik uste Martin zoriontsua dela utxnako berdinketekin, ez? Eta are gehiago, atzo bezala, Roberto Torresek azkeneko minututan izan zuen aukerarekin, ez? Zutoinera joan beharrean Roberto Torresek zarera bidali izan balu baloi hori, izanen zen, betiko Martinen partida perfektua. Bai, Martinen partida perfektua. Beste modu batean ere esaten aldugu, partida serioa aurkari gogor baten aurka. Bai, itxaropeneko puntua zioen ustute Diario Notiziasek, horti dijoa, ez? Oso aurkari zaila zuelako Osasunak, gogoratu behar dugu Gironak iaz azkeneko jardunaldean galdu zuela igoera zuzeneko postua, eta badauka kombinazio Osasunarentzat benetan gaiztoa izan daiteken hori, ez? Alegia oso jokalari fisikoak, baina aldi berean baloia ukitzen dutenak eta berdegunean agintzen dutenak, ez? Nik benetan uste nuen Osasunak galduko zuela, eta atzo berdinketa eta azkeneko minututan garaipena lortzeko aukerekin, hortikan itxaropena, ez? Baina egia da, Osasunak intzuela oso Martinen neurriko partida, alegia espekulatzera atera, defentsan jokatzera. Azterketa kronologikoa eginen dugu, izan ere, aipatu duzu Roberto Torresen azken minutuetako golaukera argi hori, amaierarako 4 minutu falta zirelarik egindako errematea, jada atezaina gaindituta, eta azkenean zutoinera joan zena, baina Osasunak nahiko partida hasiera patxala egin zuen, eta hasieran golaukera argiak izan ziren, baina Gironarenak konparaziora hasita berehala nauzeten irtera txar baten ondotik. Bai, gero nauzeteko sobeldik eta honak zituen, baina... Bai, jokaldi horretan berean, ez da? Esan dut, irtera ikaragarri kaskarra, baloia atzera, uste du David Garziak atera zuela goliko marratik, hor zutoinen artetik, eta jarraian aldaratzearekin jaurtik eta latza Alcarazek, eta gelditu bikainan nauzetek, baina ze txarra den irteten delarik. Bueno, jokaldi horrek oso ongi definitzen du atezain honen bertutea eta gabezia, ez? Loratutako baloietan eta
atea azpitik irtetzerako momentuan hor gabezia handia ditu nauzet, eta aldiz gero errefleju oso onak ditu, eta bai buruz-burukoetan, eta bai taulako jaurtiketa indartsuetan, batean ateratzen du mirarizko geldiketa bat, ez? Baina, bizkala aburbilduta iruditzen zait atzo, Osasunak txiripaz etzuela 2-0 bukatu lehenengo zatian, eta gero txiripaz etzuela irabazi bigarren zatian, ez? Eta hori da, ez du agintzen Osasunak partiduan, horrek ez du deseroso jartzen Martinen taldea, eta ez da bakarrik David Garziak ate azpitik buruz atera zuen Miguel Flañok errematea bere atera zutoinera, hori da, bai, eta gero beste pare bat aukera ere izan zituen Gironak, ez? Eta orduan batez ere agintzen zuen, definitzen zuen eta ematen zuen partida hori oso zaila izanen zela. Bigarren zatian bestelako Osasuna ikusi genuen, ez? Nolabait hasi zen baloia ukitzen, hasi zen gora joaten eta aukerak izaten, eta hor bai orekatu egin zela partida, ez? Baina Martinen gidoia zen, ez? Batez ere jakinik Gironak etxean hasi eta lehenengo zatian indar handia ematen diola partidari eta presio handia egiten duela, eutxi, ez urduri jarri utsunakoarekin, defensa lan ona egin, egia da jokalari guztiek eman zutela berea eta gehiago, ez? Eta oso partidu fisikoa ere intzuela Osasunak, eta gero poliki. Hori ere albiste ona da, ez da? Bai. Azken jardunaldietan horren falta ere somatzen genuelako, bazirudien, nola esan, Martinen coach almen horrek bera egiten zuela. Bai, ez bakarrik alde fisikoan intensidadean, baita ere kontzentrazioan, ez? Izen ziren bi jokaldi bakan, Osasunari burua joaten zitzaiola, ez? Eta partiduan ez zegoela kontzentratuta minutu guztietan, eta hori atzo Osasunak oso aurkari zail baten aurrean lortu zuen, ez? Eta gero poliki urduri jarri gabe, aurrera egin eta partidua irabazteko aukerak izan, ez? Nik uste hori zela Martinen gidoia, hainbatetan ikusi izan duguna, eta atzo txiripaz lehenengo zatian, beste hainbatetan ikusi izan dugun bezala, etzen pikutara joan gidoi hori, eta gero gidoia beteta, irabazteko aukera izan zuen, ez? Eta hor gelditu zen. Beste albiste hon bat da, lehenengo lerroan eta hasierako 11koan 3 jokalari oso gazte ikustea, ez? Otegi erdikaldean, Buñuel atzean, eta hirugarrena astu nintzait, Otegi, Buñuel, eta Gartzia tarren itzulera, gorratzean, ez? Bai, 3 aldaketa izan ziren oso nagusiak, ez? Bai Flaño, bai de las Cuevas, eta bai Mikel Mesa bigarren zatian atera ziren. Normalean eta Merinoren utxunearekin lehenengo zatian titular izanen ziren, ez? Eta aldiz Osasunak Martinek aukera eman ziren eta poliki jokalari horiek sortzea eta taldea egitea bada igotzea bezain aukera importantea. Eta gainera intentsidade horretako minutuak pilatzea ere oso garrantzitsua da. Ez? Esan dute jokalari gazte horiek indartzea eta zailtzea lako partidetan. Bai, batez ere mezua ematea, ausartzen naiz eta konfiantza dauka jokalari hauengan, ez? Gironaren kontrako partidu batean, hasieratik sartzekoa, ez? Eta normalen gidoia bestelako izaten da, ez azkeneko minutuetan aukera batzuk eman, ez honen konfiantza hasieratik, eta hori importantea da, Merino ez dagoen partida batean, Otegiri galoiak ematea, poliki taldea osatu behar da, eta ezin dugu ahaztu, lehentasuna denboraldi hasieran bazela talde on bat egin eta arrobiko jokalariak atera besteak beste inbertsio modura, ez? Orduan hori ezin da. Martin Monrealek aipatzen zuen 3 urtean eraiki nahi zuela taldea. Bai, eta ezin dugu ahaztu. Atzo, albistegik onena erasoan Berenguer eta Roberto Torres izan zirela, ez? Berenguerrek uste dute, beste partidatan ikusi dugu, baina ari da erregulartasun bat lortzen, ez? Poliki titular izaten, eta bera izaten da gure itxaropen puntu bakarra erasoan. Izan ere urko bera ere aipatu beharko dugu. Atzo datu bat ikusi nuen, baten batek Twitterren alderatu zituen igoerako denboraldia, azken igoerako denboraldia, eta urtengoa eta lehendabizikoz pontu kopuruan
beti geratzen da denboraldi hau, eta txiolari horrek berak aipatzen zuen rosado efektua denboraldiaren amaieran erabakigarria izan zen igoerako denboraldi hartan. Zagit urko bera efektua iritsiko den edo ez den iritsiko erabakigarria izan daiteke. Bai, atzo izan zuen bere aukera, ezta? Eta Osasunak egindako jokaldi on batean eta aldiz, Gironako atzelariek atera zuten, ez? Esan bada, Zinedine Zidanek esan zuen Camp Nou partidua bukatuta oso talde gutxik irabaziko dutela Camp Nou, ez dela erreza irabaztea. Bueno, gure txikitasunera eta gure neurrira ekarrita, guk ere esan barko dugu, goiko tropelean daudenen hoiek, gutxik lortu dutela berdinketa Montilivi. Aizu, Merino aipatu duzu, Merino menpekotasun handi xamarra daukago, bera berdegunean ez dagoelarik, ez dago irabazterik. Bai, Manolin eta Merino, ez? Izan dezake bertutea defentsan. Fonetikoki, horla esan da badu antzekotasun pixka bat, ez? Manolin, Merino, bueno, hor nun bait. Bai, atzo ez dut esango partidu txarra intzuenik, ez da gutxiago ere, ez? Eta eutxi zion, eta gainera berria da taldean, baina hor behar da, igoera postuei eusteko, berdan Merino bezalako jokalari bat, erdikaldean kalidade pixka bat jarriko duena, ez dela ezinezkoa da, ez? Mirariak ez dira mirari besterik gabe, ez? Lortu dezakezu talde txiki batekin igoera postua, baina behar duzu jokalariren bat desoreka hori sortuko dizuna. Roberto Torres daukagu, bera ingerren abiadura ere bai, baina horrekin ez da nahikoa. Nik esango nuke, hemendikan denboraldia amaierara, Martinek esaten duen bezala, finalak etxean jokatuko dira, ez? Eta etxetik kanpo lortzen dena, ongi etorri, batez ere etxean irabazten ez bada, ez? Eta hortarako, eta etxean garaipena lortzeko hor behar da kalidadea, behar da pazientzia, behar da baloi aukitu momenturen batean, eta hortarako Merino behar dugu. Nik espero dut, datorren jardunaldian, Elxeren kontra. Gauzak ongi, bai, ez? Igandean, arratsaldeko zazpiak eta laurdenetatik aurrera, Elxen aurka asiratik jokatuko duela Merinok, juri ematen du, gauzak ongi ala izanen da. Aipatu beharko dugu, Elx Osasunaren aurkari zuzena dela, izan ere puntu kopuru bera dauka, eta hartara berdindurik dago, Gazteluko plazako taldearekin. Aresten aipatu duzu, final bat da, ez da? Bai, orain eta etxean eta Elxen kontra ez du balio espekulatzera ateratzea, ez? Agindu behar da berdegunean eta irabazi behar da partidu hori igoera postuetan egon nahi baduzu. Duela 2 aste esaten genuen, tira, berdinketen balioa, ez? Osasuna galtzen zuenean, ematen du kasu indigutela eta 2 jardunaldi jarraian, utznakoa eta 2 puntu. Eta 2 puntu horiek oso importantea dira, zukasieran esan duzun bezala, hain berdinduta dagoen goiko tropel horretan jarraitzeko, eta ez erortzeko. Baina etxean irabazten ez bada, konturatu gabe iritsi zaitezke zailkapenaren toki epeletara eta 12. postura, ez? 13. dago 3 puntura, Kordoba. Eta horrek ilusioera bat zapustuko luke, ez? Beraz, orain bai iritsia finalen garaia etxean, 6 partida gelditzen dira, eta oso partidu polita da, besteak beste Osasunak benetan merezimenduzko sari bat lortzeko behar du etxean irabazi, ez? Bada, ea ala gertatzen den, gaur 8, ea Osasunaren garaipena hitz egiterik daukago Narizagirre estimatua besarka handi bat, ongi bizi? Ongi izan, aio. Jarraien aholku interesgarri zenbait horien ondotik txio herrira txangoa eginen dugu. Metropoliforala saioan, Osasunaren partiden analizia, zez eskutik. Beti geldituko zaigu lizentzia. A sigh is just a sigh. Estudio Mediko Navarro medikuntza zientifikoki aurreratuena eta aldi berean gizatasunezko jokabidea. Hori eskaintzen diogu Nafarroako gizarteari. Zerbitzu ugari ditugu, ginekologia, haurdun gelditzeko laguntza, digestio aparatuko espezialitatea, dermatologia, kardiologia, urologia, dietetika eta nutrizioa. Estudio Mediko Navarro 21. mendeko poliklinika bat zure eskura. Isaac Albeniz kalea 7, telefonoa 9482426. estudiomediconavarro.com. Carmen Kaleko herriko taberna aste guztia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua.
ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko Herriko Taberna Iruña, orain ardo karta berezia. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio. Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio. Tafaia 24. Txoko Txoio! Asteazkenero Zabalgune eta Ermitagainako merkatuetan prezio bikainak topatuko dituzu atal guztietan. Bilatu prezio berdeak gure saltokietan. Asteazkenero prezio berdeak Zabalgune eta Ermitagainako merkatuek eskaintzen dituzten kalitatea eta arretarekin. Nafarroako gobernuaren laguntzarekin. Txikientzako festa eder bat nahi. Zatoz Kilikili Jolas Parkera. Kilikili, bolak txirrista gaztelu puzgarriak. Aurren urtebetetze meriendak Kilikilin. Helduentzat kafetegi zabala dugu. Kilikili, Marcelo Zelaieta 86, 9-4-6-36-6-6-2. Kilikili! Eta orain, bisita gaitzazu kilikili.net webgunean. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Metrópoli Forala. Tori txiki polit bat leihoan kantari. Kontu txiki polit bat esan dit gaurneri. Kontutxo bat, kontutxo bi, ez galdetu neri hori. Kontu hori galdetu. Ikertu biari, hemen da ikertu bia gure txori txikia, gure txio herriko berri emailea, Twitterreko kronika gilea. Astea 7 txiotan labur biltzeko prest. Egunon Iker? Egunon. Oparoak izan aldira azken 7 egunak 140 karakteren Euskal Errepublikan. Bueno, egunen abera, Bait, ez? Horra, azte santua antzamaten da. Badakizu, bai, eta Pasko astea ere, bai, badakizu Bai. zinen nire teoria. Nola esan, hezkuntza munduko profesionalek presentzia handi xamarra dokatela Twitterren. Ez du esanen zergatik, baina bai. Egian bai, baliteke. Bai, egia da, nahiko kostatu dela, azte honetakoa kostatu da. Bueno, ez da hezkuntza munduko profesionala, okerrezpan naiz irakasle lanetan aritu bada ere, egun liburu saltzaile eta kafe jartzaile da Juan Etxenike Xare jauna. Zer dio gure Xarek? Arnaldo Tegik, Winter is coming. Zea maiz negua joan data, Euskaldunok ezin ados jarri. Berriz, Arnaldo Tegi, Winter is coming, zea maiz negua joan data, Euskaldunok ezin ados jarri. Nago txio honek azalpen bat behar duela. Bai, antzadenez Arnaldo Tegi hasi da Game of Thrones ikusten. Ez dakit Pablo Iglesiasek esan entzion ikusten. Kukua izanen den, edo ez, edo... Ez dakit. Zaharruno ez emate aldera, boto emaile gazteen artean, horrelako zerbait ere? Baliteke. Bi gauza biek egon daitezke tartean, eta bueno, Xarek aprobetxatu zuen bromatxo hori egiteko. Zuri gustatzen altzaizu? Egia esan ez dut inoiz ere ikusi. Ikusi dut baten batean, eta gehiagitzei gustatzen, ez da kontu zaharrunoa den, esan egot nire... adina den arazoa edo beste zerbait. Zuk ere ez duzu ikusi? Ez dut ikusi, nire kuadriako guztiek bai. Eta goko dute. Bai, pila bat gainera. Bueno, hor utziko dugu. Mario Zubiaga, Twitterren Zuribia, hau bai, irakaskuntza mundukoa, Nafarroako ez, barkatu, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea baita, kazetaritza fakultatean, zer dio?
Jaurlaritzak espetxe eskuduntza lortzen duenean, 400 kartzelara ikiko ditu behaen presoak gertu eta sakabanatuta egon daitezen. Gertu eta sakabanatuta kakotxen artean dago zer dela kausa? Bueno, Urkulluk esan zuen, kasu honetan bera uste dut naztu zela, testuak lagundu egin zuela, eta jarduera bukatzen. Testuak inun bait, esan zuen, dispertsioak lagundu duetaren bukaeran, sakabanaketak ez. Hori da. Eta, no? bai, harrigarria, ez? Holakoak botatzea. Nepotismoa, ez, gure zilborrera begira, jarriko gara, beste modu batean adierazita, izan ere ikertubiaren beraren txio bat ekarriko dugu gogora, okerrez manaiz, aberri egunaren egunenean, joan den igandean, egindakoa. Bai, Iruñeko taberna batean argazki bat egin nuen, graziosoa egitu zitzaidan, eta egia esan nahiko arrakasta izan du Twitterren. Kontzeptuala, ez da? Bai, hau ez da Espainia, baldosa bat da. Baldosa baten gainean izkiriaturiko pintada, eta anarkiaren dauka azpian jarrita, ez da? Bai. Horrek ere kokatzen gaitu testingurua ematen digu. Neskalonik zer dio? Atzo, independentista ez identitario pila topatu nituen Iruñean. Gehienek, hizkuntza ez identitarioan solasten ziren. Aberriguna 2016. Traola hori zen, ez da? Etiketa aberriguna 2016. Zalantzatan nago, honek azalpena behar duen ala ez, bigarren irakurketa bat behintzat bai. Atzo, independentista ez identitario pila... Kakotxen artean ez identitario. Topatu nituen Iruñean. Gehienak hizkuntza ez identitarioan solasten ziren. Kakotxen artean. Etzegon zuzenduta, aberri eguna ospatzera etorritakoei, edo bai? Bueno, nik uste... Bueno, izan bai, baina... Baina ez... Ez, kontua da ez, aberri egun ez identitario hori egin zutela Donostian, Podemosekoek, eta pentsatzen dute Nestorrek onera ekarri duela, ez, hemen bazen antza den ez identitarioa, baina guztiak hizkuntza ez identitario hortan. Ulertu dut azkenean. Gaizka Aranguren, kazetari eta enpresa gizona, Twitterren, neko jario oparoa duen gizona. Zer dio gure Gaizkak? Sekula ez dut ulertu kondena hitza, apaiz edo epaile ez den inoren ahotan. Izan ere polemika izan zen, Bruselako atentatuen kontura, Iruñeko udalean, Arantzadik, uko egin baitzion kondena esamoldea erabiltzeari, ez da, horren karieta. Bai, egia esan nintzen oso ongi gero enteratuz, gero hasi nahaztu zuten Nafarroko gobernu, parlamentuko kontua. Espainiako, hor baziren bi polemika, bat bexikologikoa, hau da, banderekin loturikoa, zeitz polita, bexikologia, banderak aztertzen dituen zientzia, nola esateko. Bada polemika bexikologikoa, Nafarroko parlamentuan, UPNek eta aprobetxatu nahi baitzuten bandera, Europako bandera berriz jartzeko parlamentuaren egoitzan, aurretik endua zuten errefusiatuen gaineko akordioaren aurka protesta egiteko, eta Iruñeko udalean eztabaida bestelakoa izan zen, Arantzadik uko egin zion kondena esamoldea erabiltzeari nabarmendu zuen gerraren aurkakoak direla, bakezaleak direla, baina aktiboak eta ez dituztela onartzen inora ez daramaten horrelako polemikak, eta oker espan naiz hori azaltzeko atera zuten agirian, hain zuzen ere, Gaizka Arangurenek aipaturiko argudio horiek beraiek erabili zituzten kondena Elizaren eta eskuindarren kontua dela. Bueno, Garoa. Esaten nuen hau ere basket amorratua, historia del baloncesto en España 6 eskari goizean. Eta egun hortan Pablo Iglesiasek Pedro Sánchezi liburu hori oparitu gomentzion, historia del baloncesto en España. Garoa liburu denda bat baita, aipatu ez dugun arren, edo aipatu ez dudan arren, irakatxe izan da. Beraz, jada kokatuta, Garoa liburu dendaren txioa... Esaten nuen hau ere basket amorratua, historia del baloncesto en España, 6 eskari goizean. Eta horrela. Tu eta no... Bai. Ez da? Zer nolako eragin auki dezakeen Pablo Iglesiasek, esan dut, azkenean tximeleta handi eta bizardun eta koletadun batek egoa astintzen du eta Garoa liburu dendan horren eragina somatze dute, ez da? Bai. Bueno, tira, eta azkenik Argia aldizkariaren, umore atalaren, Twitter kontuaren txio bat aztertuko dugu, berandu egikoek zer diote? Esan egia, zu zergatik zoaz gaztedan badara, eta hor bi
bi gazta egin dituzte, ez? Inkesta bat egin izan balute bezala. Hori da, izen eta bizenekin 114, askatasun, ez dut irakurtzen ongi, askatasun pertsonal kolektiboan sakontzeko, 128 antikapitalismoa, 121 konpromiso politikoa, eta 137 nire burua formatzeko. Gaina beste ustezko inkesta bat egin dute, erantzun anonimoekin. Bai, 115 kuadrillako guztiak doaz, 127 gurasoen gandik urrun egoteko, 121 kontzertuak, 137 samurtasun tailerra. Samurtasun tailerra, ze polita. Hola dira, berandu egiko hauek osonak dira, eta nik uste dut Euskal Herria irratian hauteskundeetan erabili genuen webgune bera erabili dutela gaztatxo horiek, infografia horiek sortzeko. Ez du besterik esanen, ez du beste deus gaineratuko. Guri ukerrezpa naiz hasierazpilikuetak eman zigun, tresna horren berri, eta oso erabilgarria da, gaztak sortzeko, gazta dotoriak, infografia dotoriak, itzaldunak, irunde itxurakoak, irudimentxoko itxurakoak, eta oso goza erabilgarria. Tira bada ikertu bia, estimatua dago, sasoiko ikusi zaitugu, oporren ondotik sasoiko, eta entzule jaun andere Maiteo badakizue zer datorren jarraian, Euskadi irratiko lankideen eskutik, albiste emankizun jabur, eta mamitsua ziur nahi zuen interesekoa izanen dela. Horren ondotik zer, bada Metropoli Foral gehiago, Peio Arginarena lankide handiarekin. Hor dakusat kristalaz aratago, kontrol gelan dagoeneko igorri gomendioak aginduak esan behar nuen ez, gomendioak ematen. Bueno, Euskadi Erratiko lankideok zer ordu da, otoi? Izeko 10 dira. Erratiko informazio zerbitzuak. Albisteak. Egunon guztioi, iritsi dira Turkiara Europak deportatu dituen lehendabiziko etorkinak. Dikili hiriko portura iritsi da Greziatik, Lesbosetik abiatu den itsasontzi bat. 121 errefuxiatu etorkin atera dira gaur goizean denera 2 ontzitan Turkiarantz. Ana Irazabal, EITB-ren bidali berezia, deportazioen lekuko izan da eta Lesbos bertatik esan digu jende prestatuaren falta dutela deportazioak bideratzeko. Ana Irazabal. Greziak salatu du Bruselak 2003 ofizial bidali behar zituela operazioen nondinorakoak kontrolatzeko eta 200 bakarrik etorri dira. Frontexeko kideak badaude, hotel guztiak beteta daude hemen Lesbosen, baina adituak behar dira. Eta Atenasek salatu du beste behin bakarrik utze dutela. Gogoratu behar da gainera, Nazio Batuen erakundeko errefuxiatuen agentziak esan duela ez duela operazio honetan parte hartuko zalantza handiak dituelako. Frontexek baieztatu duenez gaur ez da ontzi gehiago aterako Turkiara. Borja Olabe Goiasko etxeak Kioseko uartean lanean ari da gizarte laguntzako taldetan 4 hilabete daramatza bertan lanean eta Euskadi Irratian esan digu errefuxiatuek ikara handia diotela Turkiari. Hende honek ikara dio Turkiari, baina ikara kristona gainera, osea itzela. Turkian oso txarto tratatzen ditu, ostikoka, ez dire jaten emoten, oso txarto. Ez que ez da behin nahi Turkiara juterik inola bez. Martxoan langabeziak bere egin du Hego Euskal Herrian Espainiako Enplegu Ministerioak emandako datuen arabera. Iazko martxotik aurtengo martxora 21.000 eta iaz 800 langabe gutxiego zenbatu dituzte. Beherakadarik handiena Bizkaiak izan du, 9.000 eta 700 langabe gutxiago izan dira, 5.000 eta 100 gutxiago Gipuzkoan, 4.000 eta 300 gutxiago Nafarroan eta 2.000 eta 700 gutxiago Araban. Aurten, aste santua izan duen martxoko datuen ondoren Hego Euskal Herrian 118.000 dira langabeak. Joera beranzkoa izan bada ere, otsailetik martxora arteko epean lurralde batean Bizkaian langabezia hasi da, 741 bat gehiago izan dira. Espainiako estatuan 347.000 langabe gutxiago daude aurten iazko martxoan baino. Auzitegi Nazionalean orain goizeko 10 da hastekoa Tomas Madina ustezko etakidearen aurkako epaiketa 2010 urtean Patxi López lehendakaria eta Rodolfo Ares herrizaingo sailburua hiltzeko prestaketa lanak egitea leporatuta 40 urteko espetxe zigorra eskatu du fiskalak. Fiskaltzaren arabera etak Eduardo Puelles polizia buruaren hilketaren lehen urteurrenean egin nahi zuen atentatua. Eta kordea ukatu egin zuen atentatua egiteko
egiteko asmoa zuela. Bestalde Auzitegi Nazionalean bertan gaur epaituko dute Jorge Olaiz 2000 urtean Miguel Angel Ruiz Langarika Iruñeko UPNeko zinegotzia hiltzen saiatzea leporatuta. Fiskalak 15 urteko espetxe zigorra eskatu du Jorge Olaizentzat. Kiroletan Euskal Herriko 56. itzuliaren hasiera izango da eguneko albiste nagusi arratsaldeko ordu bata eta 20etan hasiko da lehendabiziko etapa Etxebarrin eta 154 kilometroko ibilbidea osatu beharko dute txirrindulariek tartean 8 mendate dituztela Markina Xemeinen amaitu arte. Euskadi Irratiak zuzenean eskainiko dizkizue etapa denak arratsaldero lan talde zabala hariko da zeregin horretan eta Jose Maria Paula Zalankidea horien buru. Tartean Mikel Astarloza txirrindulari oia ere bai. Aurtengoa inoizko itzulerik gogorrena izango dela esan digu faktorian. Urtetik urtera apurtxo bat gogortzen dutela esan daiteke, ez? Ibilbidea berez oso gogorra da Euskal Herrian, mendi asko dauzkagulako inguruan, eta egia da antolakuntzak urtetik urtera gogortasun pixka bat gehiago sartzen duela, eta urtengoa esan daiteke inoiz izan den itzulik gogorna izan daitekeela. Errepidetan orain ez dago aintzat hartzeko moduko eragozpenik segurtasun sailean esan digutenez. Euskalmeten iragarpenaren arabera aldaketa gutxi izango du gaur eguraldiak, epel, hego haizepean naiz ekialdean termometroak bere egingo duen. Eguneko ordurik gehienak ateri emango ditu, baina egunaren amaieran euritara joko du eta orduan haizea ipar mendebaldera aldatuko da. Goizeko 11etan izango da hurrengo albiste emankizun hemen Euskadi Irratian eta interneten albisteak nahi duzuen aldiro eitb.eus atarian. Orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, irrati legala. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 659 155 835 eta izaskungidoi.nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, euskara zatendituko zaitugu. Bainez dekorazion toldoak, eltsosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador bi, Burlata. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze-lanak. Imprenta laizterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150% deskontuarekin. Metrópoli Forala. Well,
10:08 dira, berriz ere txandartuta Iruñeko irrintzi dorretik euskalherriirratia.eus, FM-ko 91.4 amaikak bitartean Metropoli Forala zeharkatzen jarraituko dugu, eta hainbat lagun gurera etorriko direnak, esate baterako Xatur Larralde Lorezaina, nola antolatu baratzea etxeko balkoian, berak emango dizkigu xehetasunak, aste honetan hasiko baitu ikastaro berezia horren inguruan. Bestelako gonbidatuak ere gurean izango ditugunak. Oporretan kanpoan lagun asko ibili dira, horietako bat Lur Gil, Bosnia eta Serbiara egindu bidaia berak, eta bertako egoeraren berri ekarriko digu irrintzi dorrera. Bestelako lagunak ere Ariaz bestaldean iritziaren tartea egiteko, minutu bateko manifestua egiteko, Aitor Etxarte irakaslea daukagu. Egunon, Aitor? Baita zure ere, Pello. Zer moduz rentre hori? No, nik ez dut rentrerik eduki, bakar batzuk izan duzu, ez tala? Bueno. Ni pasaren astean hemen izan ditzen lanean. Astelena apur batean izan dugu, hori aitortu beharra daukagu. Bai, baina bueno, nik uste dut denok berpiztuko gara gero jakiterakoan, ez dakit, gure balkoietan baratzak nola antolatu, ez da? Bia zegai zoragarria den hori. Bueno, gabonak eta gero izaten dugun astelena, hori nik uste dut astelen guztien astelena izaten dela, hori bai? Baita ere. Bueno, edo ustailaren 15, hori ere gogorra izaten da. Hori fuertea, bai. Gehien bat San Firmenero entzat oso solatza, bai. Oso, minutu bateko manifestuan, nahi duzunean, aurrera. Grezia, tira, atzera begira nostalgikoak gezurtia dira. Getek ezagutu zuen Grezia edo Holderlinek amestu zuena beraien buruan ziren. Brunelleschi edo Donatelloren Erroma klasikoak irudimenean zuen tokia. Pasa diren egun hauetan, Atenasen edo Parisen izan direnek ez dute fortuna gehiagorik eduki. Edo Iruñera etorritakoek aurretik uste zutena baizatu dute. Zer dago ikusten dugu postararen atzean, azpian edo alboan? Sarri askotan antzeman nahi ez duguna. Grezia klasikoaren garaikoa da Salonikako Antipatro. Liluragarria den arkitektura edo literaturaren polizen ondoan, gehiengo baten munduaren berri eman zuen epigrama honetan. Begiratze gauza, zoragarria idatzi zuen. Horrela dio, Aristidesek ez zituen baliabiderik, ez da irabazirik. Ardi bakarra eta behi bat, soilik. Baina pobrea ez da inbidiatik libre, eta egun berean piztiek ardia akabatu zuten. Eta beia erditzean hil zen. Triste, balakarik entzun gabe, udari ondotik bere burua zintzilikatu zuen, zorroaren sokaz. Hortaraino Antipatroren poema. Ez ezaguna dena, berez da zoragarria. Gainerakoa lotxa eginda edo lotxari gabe ez dugu ikusi nahi. Hoi bezala lagunok postala aukeratzen dugu, bidaietzen dugunean. Izan ongi. Aitor Etxarte, nahi duzun arte ongi izan? Baita zure ere. Metropoli Forala. Sarajeboko semea Goran Bregovic, atzo bertan baluarten izan genuen, mukuru beteta gainera, arrakasta handia izan zuen, eta bertara joanen gara Bosnia, Serbia inguru horretara bidaia eginen dugu segidan. Oporretan, kanpoan ibiltzeko aukera izan du batek baino gehiagok,
Lurgil internazionalistak Bosnia eta Serbiara egindu bidaia, bertako egoeraren berri emanen digu segidan. Lurgil, egunon eta ongi etorri. Kaixo, egunon. Motxila bidelagun, bakarrik joan zinen, duela aste bat itzuli zara, Serbia eta Bosniako hiriburuetan eta tarteko zonaldeetan egon zara, hegazkinez Belgradera, iritsi zara, han kotxe bat alokatu duzu, lehenik eta behin inguruaren argazkian zer da ikusten duzuna? Zalantza nuen ere zer aurkituko nuen paisajistikoki, baino sorpresa polita egia esan, badago lautada zabal bat, baino gero ere mendia badago Bosnia eta Serbia arteko muga hortan, eta oso mendi ederrak egia esan, leunak, ez oso pikoak, baino oso mendi ederrak, alpedinarikoak direnak. Bueno, mendiak erakarrita bai, baino bestelakoak ere erakarri zintuzten, ez da, berda? Bai, Jugoslavia zarra eta orain Serbia, Bosnia hemen bertan dauden herrialdeak dira, herrialde eslaviarrak, kulturalki guztiz ezberdinak eta politikoki ere azken urteak nahiko aldrebestuak izan direna, gatazka handiak, eta beraz, kuriosoa zen, ez? Zer aurkituko nuen bertan, jende asko egon da, noski, baina oraindik ere mantentzen da gerratik orain arte egon den zauri hori irekita mantentzen da, baina polita da ikustea nola kulturalki ere oso herrialde aberatsa den. Egin dezagun zure bidaia pausoz pauso, urratsez urrats, lehenik eta behin Belgrad hiriburua eta Danubio urdina, noski. Belgrad agian da zonaldeko eta Balkan guztietako hiribururik garatuena, handiena, eta agian politena ere bai, oso senyoreala edo zarista ere bai, ez, oso handia, eraikin oso handiak dituenak ere, eta oso polita, ez, oso agradabla da bertatik ibiltzea, gotorleku zar bat ere badu, erromatarra, erdiaroko aztarnak ere badituenak, gerokoak ere bai, eta alde zarra edo zentro hori oso polita da, Kalemerdan du izena gotorleku horrek, eta gian da hiriko zentroa, ez? Justo Danubio eta Saba ibaiek elkargunea duten leku horretan, oso polita da hori ikustea ere, nola Saba ibai izugarri handia elkartzen zaion Danubio oraindik ere handiagoari, eta oso eraikita ez dituen ertzak ditu Danubiok eta Sabak, eta oso polita da ikustea ez dagoela oso esplotatua, ez? Ibai ertz hori. Eta hori alde batetik eta bestetik hiria bera ere oso polita da, eta kuriosoa da ikustean nola oraindik ere mantentzen diren NATOk 89an bombardatutako eraikinak, ez? Hala utzi zituzten, bombardatuta geratu ziren bezala, besteak beste Serbiar telebista publikoa, armadaren eraikina eta beste batzuk, eta kuriosoa da, ez? Hala utzi zuten ikusteko NATOk ze sarraski egin zuen bertan, ez? Bai Belgradon eta baita Serbiako gainontzeko lekuetan ere. Gero, saskibaloiarekiko afizioa argi eta garbi karriketan, ez da? Gogoan daukagu bintzat. Bai, eta polita da ikustea Kalemerdan gotorlekuan bertan, badaudela, bi talde daude nagusiki hirian Belgraden, eta lehiakortasun handia dutenak, Partizan eta Izargorria. Eta horien kirol zelaiak daude Kalemerdanen bertan, duela urte asko bertan jokatzen zuten, entrenatzen zuten, eta oraindik ere, hiriko gazteak joaten dira bertara jolastera, ez? Arratsalde pasa, egun pasa, eta polita da, ez? Nola mantentzen den oraindik ere talde bakoitzaren logoa pistetan bertan, gerora ere egin zituzten zelai handi horiek, ez? Partizanek eta Izargorriak dauzkaten zelai handi horiek, baino ikusten da zaletasuna, partidu bat ere bat zegoen Izargorriaren egun hortan, eta jende asko zegoen kalean Izargorriaren kamisetekin eta hortan ere intxa bezala ere nahiko sutsuak dira, ez, bitaldetakoak, eta hori trasladatzen da baita ere politikara, hor izaera ere badute, izaera politikoa bi intxadek, eta polita da ikustean nola ze izaera duten Belgradeko serbiarrek, izaera gogorra, eta egia esan nik sorpresa oso politara eman nuen hiriarekin, oso hiri agradablea, laguntzeko prest dago jendea edo zertarako bertan, inglesa ere oso ongi dakite gazteek, denek dakite inglesez, guk baino askoz gehiago ere, eta zaharrek ere batzuk badakite, eta oso errezatzen batzuk entzien besteekin hitz egitea, eta kontatzea Belgraden inguruko kontuak, luzez ere egon nintzen batekin hitz egiten, 3 orduz pixkat egoera politikoaren inguruan, eta serbiar kulturaren inguruan, eta beraz oso pozik jo nintzen Belgradetik.
Tito presidente oiaren mausoleoan ere egoteko aukera izan zenuen? Bai, hiriaren auzo batean dago, auzo aberatzean edo, bere garaian enpresariak, magnateak bizi ziren auzoan, txaleta handiak dira denak, eta bertan dago Titoren mausoleoa, hil zenean bertan utzi zuten, aldatu egin zuten mausoleoa, eta, hor ematen du alde batetik oso maitatua dutela leku hori mausoleoa eta Tito bera, baina bestetik nahiko utzita ere bai. Ez dago seinalatuta, hor ez badakizun non dagoen mausoleoa ez duzu aurkitzen, eta mausoleoa bera ere ez dago oso ongi jarria, ez? Hau da, Leninen mausoleoarekin konparatuta Moskun, Leninena ikaragarria da, eta Titorena, hor bere txikitasunean dago, ez? Baina, bai bertan daudenak, bertako langileek eta ematen zuen, behintzat asko maite zutela Tito, eta irrika handiz aurkezten zuten bere izaera, Titok zer egin zuen, Jugoslavia sozialistan zer zegoen, eta mausoleoa bera ere oso ongi zaintzen dute, eta kuriosoa da, ez? Irudizarrak ere badaude, Titoren heriotzan egin zuten bertan bere eriotz ospakizuna, eta jende ikaragarria zegoen, uste dut inoizko eriotz ospakizunik handiena izan zen luzeena izan zela Titorena, eta oraindik ere mantentzen dute bere izaera, naiz eta Jugoslavia bere proiektu osoa desegin, ez? Oraindik ere badaude hortan sinisten dutenak. Lur Gil, Balkanetan bizi izan duten gerra izugarriaren ostean ondorioak oso argiak dira oraindik ere. Dena dela, mugimendu politikorik ikusi duzu, esate baterako Belgraden bertan zeundela? Orain apirilean gainera hauteskundeak dira, hauteskunde orokorra gainera, estaturako, Serbiar estaturako, probintzietarako eta hirit zein herrietarako. Eta mugimendu nahiko handia zegoen, kartel pila bat, eta berezik, kontziditu zuen Serbiako alderdi erradikaleko presidentea absolbitu egin zutela, eta aprobetxatu zuten mitin bat egiteko, berak eman zuen mitina ere, eta jende asko egia esan Belgradeko zentroan, ez du aukerarik hauteskundeak irabazteko alderdi erradikalak, baina egia esan, hor agian intxa izaera hori ikusi da alderdi erradikalean, nola sinisten zuten, ez, presidenteak esaten zuenan, eta hori alde batetik, baina beste alderdi politikoak ere nabarmen zeuden kalean, ez, kartelekin eta, baina ematen du ez dela askorik aldatuko egoera politikoa, eta berezik, eskuin europarrak edo irabaziko ditula hauteskundeak. Hiriburuan, Belgraden egon eta gero, hiriburua atzean utzi eta Errebrenikara joan zinen, eta hor musulmanak. Bai, musulmanak ziren, orain ja ez. Gazarnolako salsa dagoen nor, ez da? Bai, oso ospetsua da Srebrenica, urtero ateratzen da telebistan, omenaldia egiten dutela, Serbiar ejertzitoak genozidioa egin zuelako bertan, ala esan zuen Agako auzitegiak, eta beraz urtero egiten zaie omenaldia hildako musulmanei, ez? Srebrenica Bosniar Republikaren barnean dago, baino bertako Republika Srpskaren autonomiaren barnean, hau da, Bosniako Serbiarren administraziopean. Bertan, gerra hasi baino lehen musulmanak ziren gehiengoa, 70% ingurua, eta inguruko herrietakoak serbiarrak ziren, eta nazio batuek kontrolatu egin zuten Srebrenica hiria. Hor, pixkat, kuartel zentral jarri zieten bosniarrei, eta hortik beste herriak ere erasotu zituzten, ez, herri serbiarrak. Eta horita gero, serbiar ejertzitoa sartu zen Srebrenican, eta guztia akatu zuen bertan, ez. Orduan, beti azaltzen da, ez, Srebrenicako izaera hori, baino kontestuan jarri behar da. Eta hor, bagian ospetsuena Srebrenician bere hilerria da, ez, oso hilerria handia musulmanek eraikitakoa, denak musulmanak dira, milaka musulman daude bertan, hilda, eta hori da urtero ateratzen dena, ez, komunikabideetan, eta gogorazten diguna, gerra horretan egin ziren genozidio guzti horiek, ez, Srebrenician bereziki musulmanen kontra. Bosniarren barnean dagoen lurralde autonomoetan ere ibili zinen. Bai, nahiko handia da gainera, Bosniaren erdia izango da Republika Srpska hori, ez, administrazio berezia duen lurralde hori, bertan
Ez bakarrik serbiarrek, bosniarrak ere bizi dira, bosniar musulmanak, eta gerraren ondotik egin zituzten akordio horiek 3 banatzeko Bosniar Republika, ez? Bosniarrak, kroaziarrak eta serbiarrak. Izango litzateke Bosnia bera Jugoslaviaren izaeraren adierazle bat, hau da, etnia asko bizi zirela herrialde horretan guztian, eta Bosnian bertan ere, Jugoslavia txiki bat ere deitzen diote, ez? Nola etnia pila bat bizi diran herrialde txiki horretan, ez? Orduan, kuriosoa da Republika Srpskan ikustea nola herri guztietan dauden mezkitak eta dauden eliza ortodoxoak nola bizi diren elkarrekin serbiarrak eta bosniarrak, bi erlijio, bi kultura, bi etnia bizi dira, eta hori esen artean izan zen duela 15 urteko gerra hori, ez? Beraz, oraindik ere ematen du zauri horiek nola irekita dauden, baino agian gehiago daudela irekita hiriburuen artean, ez? Hor nazionalismo batzuk sustatu ziren, baina herrietan lagunen artean sustatu zuten gerra hori ere, ez? Ez ziren asko sartu joko horretan, eta oraindik ere mantentzen dira elkarrekin bizitzen, zerebren itxan esate baterako musulman gutxiago daude, baina badaude oraindik ere, eta Republika Srpskako herri guztietan oraindik bi etnietako daude. Beraz, aurretik zegoen egoera horretara itzultzen ari direla, gerraren aurreko egoera horretara, bizikidetzan nahiko normala zen horretara. Bai, hor gatazka dago Republika Srpska bera zer izango den, ez? Hau da, lurralde autonomo bat izango den, herrialde independente bat, edo Serbiari batuko zaion herrialde bat. Hori oraindik airean dago, bere presidente propio du Errepublika horrek, eta ematen du nahiko lasaitasuna dagoela lurralde horretan momentuz. Naiz eta serbiarrak agintean egon, lurralde serbiarra noski, baina musulmanak ere badaude, baina alakoetan ez, bietako batek hartzen duenean agintea, batzuetan sortzen dira tensioak eta minoria horiek altxatzen dira, ez, edo joaten dira, edo represailatuak daude, ematen du momentuz ez dagoela alakorik, eta bake egoera dagoela. Alokatutako auto batean aurrera goaz, bakarrik aste bat egon zinelako, ez da, Sarajevo bizitatu du zenuen gero. Bai, eta oso hiri kurioso ere bai. Oso zabala, etxe txikiak ditu, zentroak enduta, dena dira etxe txikiak eta politena, eta gainera esango nuke polita den bakarraz, ez da oso polita Sarajevo nire ustez, baina zentroa bai oso polita dela. Sarajevo bera bosniarren hiriburu da, hiriburu musulmana, eta zentroa bera ere oso era musulmanean eraikita dago. Era turkiarrean esango genuke gainera, eta bazarrak eta mezkita asko ditu zentroak. Oso polita da, turismorako oso ongi prestatua gainera, esango genuke Serbia baino hobe prestatua, edo turista gehiago ere jasotzen dituela, agian izaera musulman horrek, exotikotasun horrek erakartzen ditu kanpokoak ere, eta polita da, nola kultura horiek kilometro gutxiren baitan, hain bereizketa handia dagoen, ez? Eslaviarrak dira denak, eta gainera, oso kurioso da ikustea eslaviarrak eta musulmanak direnak, ez? Hau da, zuri-zuriak direnak aurpegiz eta musulmanak. Baina ala da, Bosniar Republika ala da, eta ala izan da urte luzetan, eta polita da ikustea, ez? Europaren zentro-zentroan, hor, pixkateko galdean, ez? Nola dagoen Errepublika musulman bat, eta orain, bentsat, ez? Europan ere, mamu horrek kontzientzia batzuk astintzen ari dituen honetan, arazo nabarmenik gabe bizitzen direla bertan, ez? Beste kulturekin ere. Eta Sarajevo bera, horren adierazle da, duela urte batzuk ere serbiarren setioa bizi izan zuten, eta ikusi ahal izan nuen bereziki kanpoaldean, Sarajevo kanpoaldean, erdialdean, zentro historiko hori dauka, polita dena gainontzeko, ez da esan oso polita, baina bai kanpoaldean dauden esate baterako parke olimpikoa duela, 86an okerrez banago izan zen sede olimpikoa, neguko joko olimpikoetan, eta mendietan oraindik dago Bosleg zelaia eta lakoak gerran fronte izan zen. Hala ere, egoera politikoa alde batera utzita eta turistaren begiak berriz ere karri nahiko nituzke zurera, karriketan egoera ekonomikoa zer da somatzen dena, pobrezia asko ikusten da? Agian somatzen zen gehiago Bosnian, Serbian baino. Serbian ere bai Belgradetik kanpo ikusten ziren, oraindik ere karretak zaldiekin ikusten ziren herrietan, kotxe zarrak,
baserri asko ikusten ziren gainera, eta jende asko bizi da mendian, ez? Ez dira herrietan eta kanpoaldean, eta mendi osoan zehar etxeak lurralde guztian daude, ez dago kilometro bat etxerik gabe, ez? Lurralde osoan, bai Serbian eta bai Bosnian. Eta, bueno, hor, bai txirotasun bat, baino, hor, mendiko bizimodua, ez? Baina Sarajevon bai kaleetan ikusten zela jendea eskean, itxura askotan ez da izaten gero realitatea izaten dena, askotan ohitutak daudelako ere arropa zaharrekin eta amonak bereziki, ez? Alako trapuekin janztera, eta hori ez da izaten askotan pobreziaren adierazle, baina bai ikusten zela pobrezia gehiago Sarajevoko kaleetan, eta zentrotik kanpo bereziki, ez? Auzo gainera etxe handiak zituzten auzoetan, ez, hau da, pisuak eta alakoak hor ikusten zen pobrezia desente Sarajevoko kaletan bai. Mendialdean bizi direla, asko eta asko esan duzu, eta normalean gerran inguru urbanoetan izaten dira sarraskiak, baina mendietan ere, naturguneetan ere ikusten dira ondorioak oraindik ere. Bai, eta gaina naturparke bezala daukate hor Trebe Beach mendi olimpikoa deitu dutena, eta jende asko Sarajevokoak bereziki joaten dira asteburuan edo arratsalde pasa bisitan. Metraia ikustera. Bai, eta ikusten da Bosblek zelaia bereziki da polita edo ikustea ez nola dagoen guztiz utzita, eta zaharkitua, zati batzuk eroritare bai, eta gainera ez memoria egiten badugu duela 20 urte, bertan izan zirela joko olimpikoak, ez, eta oso egoera garatuan zegoen leku hori, eta orain guztiz alderantziz, ez? Kontraste hori ikusten da. Serbia eta Bosnia zerkatzen ari gara, lurjilekin batera, eta mendietatik jetxiko gara berriz ere ibaiak begiratzera, Danubio ikusi dugu, erreparatu diogu, Drina ibaia begi aurrean daukaguna, non dago? Honek zeharkatzen du ia Serbia eta Bosniaren arteko muga osoa. Ez dakit zenbat kilometro dituen, baina oraindik ere gehiago egiten ditu, eta lehenengo kilometroetan oso ibai polita da, ez? Oso zabala bere hasieratik, eta oso kolore berezia duena, esmeralda kolorea esaten dutela, hasierako kilometroetan, gero ja beherago doan enean kolore zikinago hartzen du, ez? Horre ez dute asko zaintzen industriak eta sortzen dituzten likidoak eta lakoak, baina bai hasierako kilometro horiek ematen dituela mendi artean, gainera arroia oso sakonetan, Europako arroiik sakonena da, ez? 1200 metroko sakonera ere hartzen du leku batzuetan, eta gainera ikusten da Drina ibaia oso zuzen doala ia bere bide osoan. Gero bai egiten dituela bihurgune batzuk, baina hor menditik ikusita lerro zuzen zabal bat ikusten da, eta bere bi aldeetan bi errepublika ezberdin dituenak, ez? Bosnia alde batean eta Serbia bestean, eta beraz Drina ibaia beti izan da simbolo bat serbiarrentzat, bi aldeetan naiz eta bi errepublika ezberdin izan, Republika Serbska dagoelako Bosnia aldean, eta egia esan oso leku politak bi parke natural ere badaude bere inguruetan, Tara naturparkea oso garrantzitsua dena, gainera flora eta fauna espezie oso bereziak daude, beste inon ez daudenak, orain arte mantendu direnak ez delako egon gizakiaren eragin askorik, eta oso polita da ikustea, bertatik, Taratik, Drina ibaiak nola egiten dituen bere pare bat bihurgune eta zuzen bide hori guztia. Balkanetako gerra behin eta berriro gogora ekartzen ari zara, eta gerra horretan zubiak behin eta berriro ikusten genituenak suntsituta, horietako bat ere begiratzeko ikusteko aukera izan zenuen, Visegrad, Erdiaroko zubi garrantzitsua. Ospetsua da gainera, ez dakit, baten batek irakurri duzuen Ivo Andrić idazlearen zubi bat Drinaren gainean, Nobel saria eman zioten Ivo Andrić idazleari, ez bakarrik liburu horrengatik, baina bai bereziki horrek bere idazle karrera puztu zuelako, ez? Eta gero, euskararako itzulpena gainera Koldo Zabalak okerrezpanago eginda, Carlos Zabalak barkatu,
berari ere Euskadi Literatur Saria eman zioten itzulpen horrengatik, ez? Beraz, gomendagarria irakurtzea ere liburu hori oso ongi idatzita dagoelako eta liburua bera ere oso ona delako. Zentroan edo zein daen liburuaren gaia, Bisegradeko Erdiaroko zubi hori, ez? Erdiarotik bertatik izan zela oso zubi garrantzitsua, Drina zeharkatzen zuen zubi bakarrenetakoa zen, eta beraz mugimendu asko izan zuen Bisegrad hiriak berak zubi horrengatik, ez? Eta orain arte mantendu da, gerran egon zen mehatxua zubi hori botako zutena, baino ez zuten bota eta gaur arte iraundu, ez? Agian da Serbiako lekurik turismo aldetik garrantzitsuena, ez? Jende asko jasotzen du, horregatik bakarrik liburua egin zelako zubi horren inguruan, eta jendea doa bakarrik zubi hori ikustera. Gero ere amaitzeko aktualitateko kontu bat ekarri nahiko nuke gogora, zu bertan zeundela, oso kerrezpanago sortu zelako albistea, ez da? Radovan Karadzic, Republikako lehendakari ohiaren aurkako 40 urteko kartzela zigorraren sententzia atera zelako. Honek erakusten du oraindik ere gerrako zauri horiek irekita daudela, eta hainbat mandatari epaitu zituzten, Slobodan Milosevic presidentea espetxeratu eta bertan hil egin zen, eta orain hor dago gatazka Radovan Karadzic eta Ratko Mladic komandantearekin ere aber zer egiten duten, ez? 40 urtera kondenatu dute Karadzic, eta horrek ere serbiar nazionalismoan piztu zituen, oraindik ere ireki zituen zauri horiek, ez? Eta honek nire ustez egiten duena da nazionalismo horiek sustatu egin zirenak bere garai hortan berriz ere sustatu eta herrialden artoko gatazka hori berriz ere piztu. Beraz, hor galderak izan daitezke eta titular batean eskatu nahiko nizuke, ez du gabiltzalako denbora, zergatik serbiarrak kondenatu eta ez kroaziar, bosniar, kosovoar eta albaniarrak, ez? Bai, eta berriz ere zera politikoan sartuta, ez? Ikusten dugu, Hagako auzitegiak serbiarrak epaitu ditula bereziki, baina gerra hortan genozidioak, gizaterian aurkako krimenak denek alde guztiek egin zituztela, serbiarrek, kosovoarrek, bosniarrek, kroaziarrek, eta beraz, horre ematen du badagoela helburu bat serbiarren aurka eta Jugoslavia zenaren aurka, ez? Hagako nazioarteko auzitegiak hartu ditu epaia hauek, ez da? Bai, hori da, bertan epaitzen ari dira, sortu zuten Jugoslaviaren gatazka konpontzeko auzitegi berezia Hagaren barnean, eta oraindik ari dira horrekin bueltaka. Lur Gil, turista politikoa zarazu, argita garbi dago. Ala dituko genioke honi, bai. Oso ongi, oporretan esan bezala, kanpoan ibiltzeko aukera izan du hainbat lagunek, eta horien artean gure adiskide Lur Gil. Mila eskera honitz eta nahi duzun arte ongi izan. Oso ongi, eskerrik asko zuri. What did Ernesto, we like Ernest Hemingway in Spain. Irrati lokala garelako, metropoli globala. Inspired him so much. Bizikidetza erein. Apirilaren 7an osteguna, arratsaldeko 7:30 Iruñeko planetarioan, Los rostros de la guerra, la dignidad es lo que importa hitzaldia, Gervasio Sánchez kazetari eta argazkilariarekin. Parte hartu. Bake bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak, Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Iruñeko zabalgunean, benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948 15 4301 telefono zenbakian. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze lanak. Imprenta laesterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako Rural Kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris.
Atarrabian, Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948 33 Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Metrópoli forala. Nola antolatu baratzea etxeko balkoian, udaberri garai honetan proposamena, horixe da aste honetan Iruñeko udalak antolatuta hasiko den ikastaroaren izena. Modu errazean, gure etxeko balkoian baratze ekologiko oparoa antolatzeko bidea ematen du ikastaro horrek. Balkoian egunero jaten ditugun barazkiak landatu ditzakegu, letxuga dela, aza, tomatea, baratxuriak, tipulak, gure etxeko balkoian merketa produktu kimikorik gabe nahi ditugun barazki guztiak prestatzeko, nola prestatzen diren jakiteko, Xatur Larralde Lorezaina daukagu gure artean. Egunon eta ongi etorri? Egunon. Ikastaroa aste honetan hasiko duzuela eta aurretik ere esperientzia badaukazue, ezta? Beste urte batzuetan egin duzuelako. Bai, daramakigu ja 4-5 urte ikastaro mota honekin, eta, bueno, esperientzia polita da. Jendea etortzen da, eta, bueno, pues badauka gogoa ikasteko edo gauzatzeko binipin berak nahi duena. Eta mazeta batean posible da baratze bat antolatzea hori galdera, ezta? Bueno, mazeta batean antolatzen alda, pues, landare baten pues, bizia gehien batean. Eta, bueno, alde horretatik erakusten duguna da gehien batean, pues, eremu txiki batean edo balkoi txiki batean edo lehioak daukan leku hortan, pues, nola ateratzen aldugun landare hori. Bueno, lehenik eta behin orientazioari dagokionez, iparraldera begira nahiko lan izango du baratze horrek, hobe hegoaldera begira jartzen badugu balkoi hori? Bueno, a ber, hegoaldera edo iparraldera baratzak egin dezakegu, iparraldera baldin badago egin dezakegu baratza mota bat, eta hegoaldera beste mota bat. Uda baldin bada, hegoaldera, pues, claro, jartzen ditugu landare mota batzuek, adibidez, tomateak, piperrak, eta ere hortakoak, baina iparraldera, adibidez, jartzen dituguna da, uazak, edo letxugak, edo azelgak, edo borrajak, eta bar. Orduan, guk erakusten duguna da hor gehien batean ere, orientazio horren baitan, pues, optimizatzea edo zukurik gehien ateratzea zuk daukazun eremu horreri edo balkoitxo horreri edo leio horreri. Orduan, zu balima daukazu iparraldera leio batzuek, pues, esanen dizugu, iparraldean ze jarri. Orduan jatzen dituzu iparraldera landare mota batzuek eta hegoaldera beste batzuek. Dena den landareak, barazkiak, fruitu klase horiek zein izan daitezke errexenak hautatuko dituzuelako, ezta? Bai, bueno, ikusi behar dena da, pues, jendea, etortzen den jendeak nahi duela ikasi esperientziak ez dauka, eta orduan ezin diogu jarri gauz zailarik. Orduan, beti aholkatzen dioguna da lehenbiziko esperientzia eta gehien batean ez erretzeko eta, bueno, animo pixko bat emateko, pues, alik eta landare mota errexenak egite. Ez? Zer da hori? Pues, bueno, adibidez, uaza oso erraza da egiten. Zergak ere bai. Baita ere borrajak. Bueno, ja tomatekin ezten balin bagera, pues, zailtasun pixkoa gehiago dauka, baina, bueno, erakusten zaio hori ere.
Gero berez aromatika guztiak, perjila dela, apio, gauzoiek ere jartzen horik erresa dira egiten. Orduan, pues bueno, gehi batean aholkatzen dioguna da, pues poliki hastea, eta importantzia handia ematen dioguna da, ematean ikastea lurra nola jarri, zer motako lurra jarri, egokia jarri, zerren hori delakoz oinarrizkoa. Eta nola da lur egoki hori? Bueno, lur egoki hori ere zeren baitan dago. Pues, zuk iparraldera bali madokazu lehioa, pues, ur gutxi behar duzu, lurra sueltoa beharko duzu, esan nahi, ondarra gehiago beharko du. Orduan guk erakusten duguna da, zer lur mota orientazioen baitan eta kultiboren baitan egitea. Gero beste aldetikan, janari aldetikan, pues, ikusi behar duguna da, biologikoki egin nahi dugulakoz, guk kimikoa, naiz eta biologikoak badun bere enlazea kimikoakin, baina guk egiten duguna da importantzia eman lurra gauz bizia dela. Gauz bizia balema da, lurra hortan badaude pues, mikroorganismo edo xomorro txiki batzuek. Orduan, hori janari emartzaio eta hori alimentatzen erakusten digu. Nola? Pues, komposta edo materia organikoen bitartez. Zanei, guk egiten duguna da beti xomorro edo mikroorganismo horiek alimentatu, gero horiek uzten duten pues, produktu hori hartzen duna da landareak. Eta horren baitan egiten da landarea. Eta lur horrek beharko du ura? Bai. Ez dugu ito behar? Ez. Lurra da esponja bat izango litzeken bezala. Orduan guk badakigu sartzen bali madu esponja bat pozal batean, ura berak xurgatzen du alduena. Hortik oraia gehiagoz du egiten. Eta lurra gauz berbera da. Orduan zer egiten dugu? Martzaiona beren neurria, ez gehiago ez gutxiago. Orduan, teknika bat oso garraza dena da, jartzen duzu prateratxo eta azpian, lorontzi baten azpian, eta lur horrek xurgatu egiten du, baduka propiedad xurgatzeko. Ordu erdi baten xurgatzen duna, adibidez, litro bat erdiko lorontzi batek, ordu erdi bat xurgatzen dunakin, nahiko eta sobra izango luke, iparraldera dagoen lorontzi batentzat, bido 3 eguneko ura nahiko baduka. Sobranteak kendu egiten dugu eta punto. Lurra, ura, aziak ere beharko ditugu. Bai, aziak ere, bai. Bueno, aziak ere erakusten dena da, nola egiten diren. Aziak egin beharko genuke, lehemizian esaten duguna aziak egin baino gehiago, landaretxoak eroste txikiak ja badaude eginda, eta orduan horrekin azteko, aztapena bezala. Baina, bueno, aziakin egin dezakeguna da mintegi bat, nola da, beste lur mota batekin, azia botatzen dugu, eta behar duguna da hor, ja, temperatura altoa. Azitegi bat egiteko, etxe barruan egin beharko litzeke, zergatik, 2 gradotikan ezin da jetxi, gauaz. Orduan, sistema diferentea da, baina, hortikan, hazi hortikan aterako landaretxoa, eta landaretxoa ateratzen direkan, orduan ja egiten duguna da, aldatu, lorontzi handioetara, edo zer egin behar. Hori ere erakusten zaio, beste paso bata. Eta oso saio praktikoak egiten dituzue, nola antolatu duzue, nola antolatzen duzue beste urte batzuetan, gogoratu dezagun zu lorezaina zarela eta adaxka mintegia daukazula, ezta? Oso kerezpanago mutiloan. Bai. Bueno, guk mutiloan daukaguna da mintegi guztiek orduzkagu, eta, jotzen duguna da, adibidez, Iruñeko jardinetako lore guztiak egiten ditugu, orten hartu dugu 4 urterako, eta leheno egiten dugu, egiten ditugu baratza ekologikoak, adibidez, etortzen da jendeak, guk erakusten digu urte batez, eta ikusteko egiz nola egin behar den, gero beste leku batean egin nahi balimadu, jarraipen eramaten digu, tutoritza eramaten digu, eta bar. Eta alaber ere, adibidez, hau da beste sekzio bat, eta hau zer egiten dugu, ematen diguna da, baratzak lehiotan edo balkoietan egiteko, jende honeri egiten dioguna da, kursillo dira teorikoa eta praktikoa. Egundikan 10 dola ematen zaio, oinarri teoriko batzuek, jakiteko zer den lurra eta kontzeptu batzuek.
Gehien batean ikusteko ere, pues, jendeak zen nivela daukan eta pixko bat ikusteko lurra zer den eta konzeptu txiki batzuk. Eta behin hori egiten delekan hori izaten da ordu pare bat edo gehien, teorikoa gero praktikan jarraitzen dugu ez, baina teoriko purua izango litzake edo zehatza ordu pare bat. Eta gero beste gaineko guztia gure mintegitara ekartzen ditu eta pulsillo praktikoa. Ukitu, jarri, zer da lurra, teorikoki esaten dugun guztia. Eta azkenean ateratzen direna, bueno, eben landaretxoa, pues landatu eta guztiz. Ikusteko nola egin behar den, ukitu, ureztatu, ikusiko dute esaten dugun guztia nola egiten den, eta hori gero, pues bere etxean egiten dut. Dena ez da perfekzioa, naturak ere ekartzen dituelako gaixotasunak, erasoak eta bestelakoak, eta hori ere aurre egiten ikasi beharko dute, ikasle hauek. Bai, hori oinarrizkoa da, zeratik hori gehien batean da ere manejoa. Zen gaixotasun asko etortzen da, pues gaizki erabiltzen dugulakoz, gaizki kokatzen dugulakoz, gaizki ureztatzen dugulakoz, eta hori ongi egiten badu egundikan laura hogei arazo kenduko dugu landareari. Eta orduan, guk erakusten diguna da, lehen esan dudan bezala, lurra ongi jartzen, lurra beharrezkoa, lurraz erostea joaten zalegan, lurrak jakin behar da, zer lur mota behar duzun eta zer lurra hartu behar duzun. Hori oso importanta. Orientazioa lehen esan dugun bezala, eta ureztatzea. 3 oinarri horiek ongi erabiltzen baldin baditugu, arazo gutxi izango ditugu. Eta gero berez beste gauza bat. Pensa, balkoi batean ez dugu, kultibo bat bakarra baizikan. Gehiago, orduan, kombinatzen jakin bat besteakin laguntzeko. Eta gehiago baten izurriteak, en fin, kasu hauetan ez dira izaten, baino izurriteak gehiago batean etortzen direna da, egiten badituzu 10.000 letxuga batera, ziur tortzen baldin bada 10.000 joanen direla hankaz gora, orduan hori da pixko bat, ez da nekazaritza industriala, biologikoa da, eta gaina erakusten duguna rotazioak eta nola kombinatu bat besteakin, eta barreta. Argi eta garbi dagoela, itzurrak ez duela entxuferik. Ez, eta hori egia da, eta batzuk ustezen dute entxufekin zaten dira. Hori ez da egia izanen, ez da. Bueno, eta baratzea izan daitekela ere terapia bat, gabinete psikologiko baten modukoa. Bai, guk ikusten duguna da, guk dauzkagu hori baratza txoiek, dauzkagu 60 partzela, eta 60 partzela horietan jende pilo bat etortzen da, eta ikusten da bakoitzak helburu diferenteak dauzka da. Batzuk ikasteko, beste batzuek, berde oitxura hau oso egunero daukagu, eta orduan nahi dugu izan denak ekologista, baina ikusten dugu, igual ez gara hain ekologista, baina gutxien ez aterrizatzeko eta ikusteko hori. Eta beste batzuek egiz terapia bezala, zeratean. Arazoak gaur egunko soziedade honetan, baduzkago gure arazo bereziak, eta orduan, lurrakin kontaktu hortan, ikusten da garbi eta argi jendea lasaitu egiten dela, eta gain batean ikusten dula zerbait egiten dela eta buelten etortzen dela. Guk adibidez zehatza bat daukagu, horrein momentu honetan, ONG batekin gabiltza, eta jendea baztertuta dagoena erakusten ari diogu, nola egin baratza horiek, eta hortik atetzen duten ondorioak ari dira, ben ezagunakin eta bar, eta ateratzen dute, eta gainare gehien batean ikasten ari dira lan bat, posibilidadea, eta gehien batean ordenatzea eben bizia, egunero jaikitzea, joatea, eta bar. Nik monitoreaten bitartez dago hori, guk erauzten dut teknika guztia eta rotazioak eta gauz guzti horiek, baino oso esperientzia polita izan du urte bat, eta orain hartu dituzte 10 partzela jarraipen hori egiteko. Eta, esperientzia da. Hori da beste terapia bat, terapia oso importante gainera. Hori izan behar nizun, horrek baratzeak eskatzen du jarraimendua, eta horrek eskatzen du disiplina bat. Hori zen da. Eskotan, eguneroko gure lanakin, hain velozian ibiltzen gara, eskotan, revoluzio pasatu izaten gara, eta, sartzen gara batzuetan momentu depresibotan, ez dakit zer nola esan, hori ez dut nik kontrolatzen baino, hortarako ateira oso ona da, baratzaren zikloak, egunerotasun hori, ureztatzea, nola azten den,
horrek jendeari ematen dio bizipoza. Bueno, eta interneten bidez horlako gauzarik ezin dela egin oraindik ere. Ez. Hori gaur egun ikusten duguna da, jendeak, internet da jangoikoa, eta etortzen zaigu hori, internetekin ja denak gera medikoak, gera agronomak, edo gera gazetariek. Eta orduan, dena badakigu, baina, bueno, gertatzen dena hori interpretatzen, eta naturaren baitan dagoena oso erreza da jartzen papera, baina hori egunerokotasunean zalantza handiak ateratzen dire. Ez da zaila, baina gertatzen dena jarraipen bat egin behar dela, ohitura bat behar dela, eta behin hori superatu ezko, eta gogoaren bagozu hori ikasten zu segiduan, eta gero hori bai, arreta. Eta gerriak makurtzea bai, baina gora begiratzea ere, ez da? Sasoian sasoikoa, eta begiratzea, ez dakit, zer giro dagoen ere. Bai, hori oso importantea, jakin behar dugu eguraldien nola, ze eguraldi mota daukagun, zer datorren, eta horrek dakarkigun arazoak. Negua oso aldrebesa izan delako, esate baterako, beroa egin du, hotza egin du ikaragarria, bueno, oso piko hundiak egon direlako, eta horrek baratzean baduelako bere eragina. Bai, hori garbi eta argi, jakin behar duguna da, abenduan ia 20 gradotan genbiltzan, eta, bueno, xomorroak hor daude, eta zikloa jarraitzen dute, zeratik, klaro, zu pentsa, hor dagoen izurrete edo xomorroiek edo onjoiek, temperatura eta humedade grado batekin mantentzen direla, orduan zu mantentzen bari mazu, ez dira hiltzen, orduan udaberrian espade neguan hil, udaberrian sasoi gogorrean hasitzen dire jotake jaten, orduan jakin behar den ondikan jokatu. Oso ongi, esan dugun bezalaxe, nola antolatu baratzea etxeko balkoian, horixe da aste honetan, hasiko den ikastaroa, sormen tailerren barruan, eta Iruñeko udalak antolatuta, eta euskaraz gainera. Euskaraz egiten dugu. Satur Larralderen eskutik. Mila esker, eta nahi duzun arte, estimatua da. Eskerrik asko. Agur. Bero egoteko irratiaren arrimoan, Metropoli Polarra. Iturrama Institutua ateak zabalik apirilaren 6an arratsaldeko 5etan Zibibox Iturraman. Helburua institutua ezagutaraztea 2016-2017ko matrikulazioari begira. Iturrama bigarren hezkuntzako institutua Serafin Olabe 16. Informazio gehiago 944-986-5 telefono zenbakian. Aurre inskripzioa egiteko epea apirilaren 11tik 14. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio! Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio! Tafaia 24. Txoko Txoio! Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan, zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztia arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioa kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide Lazkauko euskaltegi barnetegia. Urritik eta urtarriletik aurrera, euskaraz bizi giro lasai eta atseginean. Ikasturte osoa edo hilabetez-hilabeteko egonaldiak. Maizpide euskaltegi barnetegia. Aurten, familia euskaldunetan egoteko aukera. Bakarkako ikastaroak eta larun batetan 4 orduko ikastaroak. Maizpide euskaltegi barnetegia. Argibideak 943 888 992 zenbakian. Eta errepara ikastaroen prezioei. Maizpide euskaltegi barnetegia. Lazkau. Metropoli Forala. Gogoetaren tartea orain Edu Lartzanguren kazetariaren eskutik. Agur plastikozko munduari. Plastikoa jaten duen bakterio bat topatu dute zientzialariek. Botilak eta halakoak egiteko erabiltzen duten PET plastikoaz elikatzen da Ideonella sakaiensis mikrobioa.
Japoniako biologoek aurkitu dute zabortegi batean. Arazo handiak ematen ditu PET plastikoak erabili ondoren. Izan ere, zaila da berziklatzen, kalitatea galtzen duelako berriz erabiltzen denean. Arazoa konpontzeko, itxaropen handia sortu du japoniarren aurkikuntzak. Science aldizkariaren azken zenbakian argitaratu duten artikulu batean azaldu dituzte ikerketaren nondik norakoak. Plastiko horren 250 lagin hartu zituzten aztertzeko, eta horietan zeuden mikroorganismoak identifikatu zituzten. Horietako lagin batean, orain arte ezagutzen ez zen bakterioa aurkitu dute. Mikroorganismo horrek zabortegian bertan evoluzionatu duela ondorioztatu dute. Hau da, ez duela istripuz ikasi plastikoa jaten, baizik eta horretan espezializatu dela. Inguruan jateko plastiko asko duelako. Egin dituzten kalkuluen arabera, plastikozko puska mehe bat 6 astean jandezake bakterioak. Bikaina beraz, albistea. Erakusten du naturak bideak topatzen dituela gizakiok sortzen dizkiogun arazoak konpontzeko. Baina galdera bat dator burura berehala. Nola egingo dute plastikoa jaten duen bakterioa zabortegietatik edo tratamendu plantetatik atera ez dadin? Nola ekidin plastiko mota guztiak jango dituzten bakterioak evoluzionatzea? Ez du asko kostatzen imaginatzea. Bakterioa munduan zehar zabal daiteke eta gure inguruan plastikozkoa den guztia jan. Hor naturak buelta emango dio arazoari, gure aurka baina kontraerasoa izango da. Ziurrenik, dagoeneko gertatzen ari da. Gure plastikozko munduari agur esan beharko diogu laster. Begiratu hor zure irratiari esaterako. Bai, hau entzuteko erabiltzen ari zaren gailuari. Ikusten aldizkiozu orban horiek, plastikoan? Begiratu ondo mesedez. Bakterioak dira agian. Behar bada, irratiko bozgoragailuaren plastikozko konoa jaten ari dira jada. Gure plastikozko mundua desegiten ari da. Atzera itzuliko gara zur, harri, buztin, artilekotoi eta metala besterik ezagutzen ez zuen mundura. Dena garestiagoa izango da. Baina politxagoa ere bai. Eta plastikoarekin maitemindurik geunden. Baina, amodioa ez da betirako. Hori, edo zein bakteriok esango dizu. Euskal Herria irratia, Euskaldunon irratia. Eramango duena Alemaniatik errefuxiatu hauek Europar Batasuneko beste estatutara zabalduko dituzte. Akordio honen helburuetako bat errefuxiatuen emaria kontrolatzea da eta mafien lana galeraztea. Kioseko ugartean lanean ari den Borja Olabe Goieasko etxea itsas salbamenduko voluntarioak esan digo asko direla Turkiatik Europa